Arratsalde on denoi. Bai, zute zait, bai. Bueno, gaur gera berriro hemen, zaintzan buruz hizketa hauek, ziklo hauen barruan, beste proiekzio batekin eta beste ikuspegi batekin. Eta kasu honetan, miren bibes izango da gaur arratsaldean ekarriko diguna bere proposamenak. Miren arkitektoa da, eta bere laguna Patxi Galarragarekin proiekta montatu zuten, bere garaian eta egiten dute lana, hiri eta auzo osasungarrirako eta bidezkoakoak sustatzen dituzute, ezta? Pertsonaren eguneroko bizitza eta ongizatea fisikoa, mentala eta sozialaren ingurune urbanizatuen eta eraiki duten eragina oinarri hartzen dezute diagnostikoa eta proiektuz bitartez. Horretaz, generon enfokearekin eta bar gaur hitz egingo dezu eta esplikatuko dituzu zuen lanak. Eskerrik asko. Eta saiatuko gara. Aurrea. Bueno, lehenengoa mila esker gonbidapenagatik. Normalian ni hor behian euten naiz, hemen goian eutia ez da hain erreixa, baina bueno, saiatuko naiz. Zentzuzko zerbait esaten. Ana Belenek esan duen bezala, gu lantaldian bigea, Patxi eta ni, eta formakuntza saioak eta ematen ditugunean gai hauei buruz, elkarrekin ete ditugu, gutxitan ematen ditut ni bakarrikan, baina bueno, gaurkoan horrela suertatu da, eta ja nola di joan, Hasingo naiz, aurkezpena pixkate luzia izan da, saiatu naiz laburtzen, eta gauza koherente bat kontatzen, eta gai gehiegi kanpoan ez uzten, ezta? Orduan, guk egiten ditugun gauzak, Ana Belenek esan duen bezala, hauek izango liake, genero ikuspegia, haurtzararena, adinarena, saiatzekea gure proiektu guztietan txertatzen, ezta? Gaurkoan, zaintza da gaia, hitzaldi zikloan gaia zentrala zaintza da, eta zaintzara nola iritsi gure esparrutikan proposatzen duguna daitia espazio publikoan zentratuta, generotik eta komunitate ikuspegi batetikan. Pentsatu dut baita ere, bukaeratik hastia eta ondorioak hasiera-hasieran ja esatia, ezta? Ondorio horietara iristeko eta zuek konbentzitzeko, saiatuko naiz hurrengo ataletan azaltzen, baina tesia gaurko saioana hau izango litzateke, ez? Zaintzak erdigunean jarri nahi baldin baditugu, plazan erdigunean fisikoki jarri nahi baldin baditugu, leku egin behar diegula. Eta horretarako leku horrek izan behar du, bai fisikoa, espazio publikoan, eta baita ere izan behar dula bestelako gaiek leku hautzi behar digutela. Danontzako lekua ez da balako, zaintzei buruz hitz egin behar baldin badu, beste gaiek ere lekua egin behar digutelako. Beste kontu bada, espazio publikoa ez da diseinatu egiten da, ez da torkigu euria bezala zerutik jaisten da gauza bat, espazio publikoa diseinatu egiten da, irizpide batzukin. Eta irizpide horiek ezartzerakoan proposatzen duguna da, bestelako ardatz batzuk kontuan hartzia, eta horietan guztietan noski zaintza txertatzia. Eta bestetik, genero ikuspegia. Genero ikuspegia da guk landu duguna azkeneko urtetan batez ere, beste gai batzuekin batera, iruditzen zaigulako gai asko biztaratzen ditula eta azaleratzen ditula. Eta tresna bat bilakatzen dela baita ere eguneroko lanetarako. Saiatuko naiz gauza horietan esplikatzen, eta lortzeten. Genero ikuspegia zergatik? 3 arrazoi batez ere, ezta? Lehenengoa, lege betekizun badalako. Legeak behartze gaitu, plangintza eta proiektu guztietan genero berdintasuna sustatzera. Horrekin ja, behartuta gaude horrela egitea. Nola egiten den hori, beste kontua da, ezta? Baina gainera proposatzen duguna da, konpromiso bat izatea. Gure kasuan, gure lanian konpromiso bat da, baina baita ere tresna bat bilakatzen da, ezta? Konpromisoa nola? Alde batetik parte hartzean bitartez. Parte hartzea
suposatzen duna da, ez dadila inongo erabakirik hartu guri eragingo diguna, gurekin kontatu gabe. Eta baita ere, hiri osorako eskubidea dakagula, eta erabakitzeko nolakoak izan behar duten gure espazio horiek, eta hirigintza askotan ikuste dugu gauza oso arrotz bezala, oso zaila bezala eta oso teknikoa bezala, baina esaten duguna da, adituak izan ezarren, arituak ba gehala, ezta? Danok bizi ditugu gure kaldiak, gure herriak, hiriak, sufritu ere egiten ditugu, eta orduan arituak gehan nenean, aportatu dezakegulako. Ahalduntze prozesu horrek suposatzen du desahalduntze prozesu bat. Botere hori eukitzeko norbaitek botere hori eman behar digu, hori da parte hartze zuzenan zintzoan bitartez gertatuko litzatekena, ezta? Hemen ikuste dugu, bineta hortan ikusten duguna da, emakume aberats bat, esplikatzen emakume langile klaseko batzuei edo, esplikatzen nola prestatzen den bakaiau buruakin sopa. Eta Andre batek galdetzen dut, ze gertatu da gainontzeko bakaiauakin, nun dago? Parte hartzea ezin da, ez da ere bilakatu, azkeneko momentuko erabaki txikietan parte hartzea, baizik eta parte hartzeak baita ere izan behar du erabaki potoloetan, ez da? Zintzoa izateko. Parte hartzeko trebakuntza eta formazioa eta ezinbestekoa da. Diagnostikoak egitea, metodologia desberdinak lantzia eta bar. Eta hori egin daiteke baita ere, proiektu teknikoenetan ere. Nahi baldin badeu behintzat, posible da egitea, ondo informatuz, ondo formatuz, eta horrela lortu dezakegu. Guk adibidez egin ditugu horrelako parte hartze saioak irisgarritasun planetan. Lehen etxia izateko egingo dian jarduketak, eta bar. Ikuste dituzuen adibideak, irudiak horkoak dira. Lehen esaten genduna, ez da, pixka, boterea eman, boterea hartu, izan behar duelako. Eta bestalde, bain momentuan gaude, 2030 urte horri begira, garapen jasangarrirako helburu hauek eta lantzen, ez da? Ezin duguna pentsatu da, esparru bakoitzak, udal erakunde eta bestelako erakundeetako esparru bakoitzak, bere proiektu eta lanak ingo ditunik, bere kabuz. Genero ikuspegia ez du bakarrik berdintasunak landu behar, edo hirigintza ez da bakarrik hirigintzatik egin behar. Berez, zeharkakotasunez egin beharko lanak dira, eta ahalik eta helburu gehienei helduta, ezta? Hemen 17 helburu dira, guk normalian gure lanetan, 5. dela genero berdintasuna, eta 11. hiri eta komunitate jasangarriak horiek izango liak lantzen ditugunak normalian, ezta? Baina zenbat eta gehiago gure artean hartu, arazo gehiago hobeto erantzungo diegu. Urrengo erronkak datozkigunak, urrengo plan eta proiektuetan, adibidez hirigintzak ezin dio uko egin gaur egun bizi dugun egoerai, ezta? Eta dakagun zaintzen krisia, gaixotasun kronikoa, krisi klimatikoa, gizartearen zahartze oso handia, nola erantzun behar zaio hirigintzari, hirigintzak nola erantzun behar die erronka guzti hauei, ezta? Gutxienez saiatu behar dut, amai gainean arazoiek jarri, erantzun minimo bat emango baldin badie, ezta? Orduan, genero ikuspegitikan hirigintza lantzen degunean, askotan segurtasunea eta jutegea horri buruz gero itzingo dugu, Baina berez, proposatzen dena da, hirigintzak erantzun beharko liekela modu orekatuan, oreka bat lortu beharko lukela, ze normalian bai erantzuten die, hor borobil urdin hortan ikusten dezuen horri, ezta? Etxe bizitzat, hirigintza planetan, erabakitzen da, etxe bizitzak nun joango dian, aktibitate ekonomikoak, industria eta bar, nun joango dan, aizialderako eremuak nun sortuko ditugun, eta errepideak eta bar, nola mugituko gehan guzti horietatik, ezta? Hau datorri indala 100 urtetik, horrela erabaki zanean hirigintza horrela inbertzala. Baina guztion bizitzak, hau baino, desente komplikatuak dira, ez? Askoz ere ardatz gehiago sartze dira. Orduan, produkzio eta ordainpeko lanari erantzuten dion bezala, ordaingabeko lanari eta lan erreproduktiboai ere erantzun beharko lioke hirigintzak, zaintzaren mugikortasunari ere erantzunez, eta bestelako behar horiek eta baita ere, aldagai guzti horiek ekuazio horretan sartuz.
beti izaten da, ez da lain erreixa horri erantzutia, gaiak pertsona dialako, bakoitza bere modura mugitzen gehalako, edo beste behar batzu dazkagulako, baina beste kasuan ere berdina da, eta hala ere hoiei bai erantzute zaiela, ezta? Orduan, hirigintza egiteko beste modu bat ere asmatu behar da. Eta hortikan jotze dugu, ezta? Hirigintza genero ikuspegitikan aipatzerakoan. Ze azken finean, kurpilo batek bestia mugitze du. Bata gabe bestia ez dago, eta hori etengabe ikusten dugun gauza da, ezta? Esaten danean, adibidez, hirigintza eta gauza teknikoak dira. Ez da inongo desberdinkeriarik ez da sortzen, ze gauza teknikoa da. Gauza tekniko guztiak dakate beti zerbait ez da horren teknikoa. Ikuspuntu aldatzean da gakua, ez da? Ordan hirigintza ere, hirigintza beti eginda pentsatzen nolabait horri erdian ikusten dugun karikatura horrekin pentsatuta, ez da? Ezin ditugu ukatu bestelako realidadiak. Batzuk inoiz ez geha ongo horko zentru horretan, beste batzuk momentu batean agian bai egon gehala, ezta? Baina gizartea oso anitza da, eta hirigintzak erantzun behar dio baita ere beste behar guzti horiei, behar horien arabera, aniztasun horrekin, ez? Proposatzen dena genero ikuspegitikan da, argazkia osatzia, hobeto enfokatzia. Beste ikuspuntu batetik begiratu eta hobeto ikustia benetan gertatzen dana. Eta izena jartzia gertatzen nahi dian gauza guzti horiei. Oain proposatzen dugun honetan, zaintza erdigunean jartzia, hirigintzantzako ere hortxe egon behar du, ezta? Eta izena jarri behartzaio gertatzen nahi dian gauza horiei, eta esaten dugunean lanetik etorri naiz, eta nire emaztian txezeon, Andrea aioek antxe zeuden kafeteian arratzalde pasa, ezta? Igual etxe duen arratzalde pasa. Igual zeuden bilobak zaintzen, edo amona atera dute kafia hartzera kalera, eta zaintza lan batu gertatzen nahi dira hor, eta azaleratzen ez ditugun bitartian, izena jartzen ez digun bitartian, eta garrantzia ematen diegun ez digun bitartian, ez ditugu erantzungo. Eta bakoitzak bere aldetikan lortu beharko ditu tresnak horri erantzuna emateko. Eta hauek izango liake gutxi gora bera, guk proposatzen ditugun desberdinkeria intersekzionalidade ardatzak hirigintzari aplikauta, espazio publikoari hirigintzari aplikauta kasu honetan, ezta? Zenbat eta ardatz gehiago ditugun, orduan da zailago izango da, gure sortzen ditugun herri eta hirigunetan eta bizitzia, ezta? Dakagu gizarte klasea alde batetikan, aniztasun funtzionala, irisgarritasunekin lotuta, generoa, adina, hurbiltasuna, lotura zentroarekiko, hori aparte da nauzuak eta etnia, jatorria eta kultura. Hoiok okurritu zaizkigu, beste den batera igual egongo da, eta aldapa handitzen jongo geha, Eta, horren arabera ingo genituzke. Eta horri begira, eta zergatik espazio publikoa. Generoana pixkat ikuste dugu, ez da? Zergatikan izan dan, zergatik espazio publikoa. Espazio publikoa dalako guztion topagunia. Hortxe garatzen dugu gure herrikide izate, herritarri izate hori, elkarrekin hortxe garatzen dugulako. Eta Javier Segura medikuak eta epidemiologoak esaten duen bezala, espazio publikoak izan beharko luke konpentsatuko duna, dazkagun desberdinkeria, gure bizitza pribatuan dazkagun desberdinkeria horien konpentsatzaile espazio publiko hortan bilatu beharko dugu. Gizartean parte izanik, ez da? Zergatik esaten dugu espazio publiko eta kaliak. Kaliak esaten badugu askotan, etorritzen zaigulako burura, espaloia eta mugikortasunakin lotzen dugulako. Espazio publikoa da, kaliak, plazak, topagune guzti horiek, ez da? Espazio publikoa da, mugitzeko baino zerbait gehiago, topatzeko leku topagune bezala. Ez da, igual azkarrekin nuen, igual. Eta azkenik, hirugarren ardatza, ez da, zergatik ongizate komunitarioa, zergatik aipatzen dugun. Berez da histori bat, osasun gintzatikan ikasi duguna, eta benetan, niretzako bai suposatu zula ate berri batzuk irikitzia, ez da. Guztio dakigu hobeto sentitze geha, zerbaiten parte geanian, ez da. Eta horrek adibidez azaltzen da, Roseto efektuakin azaltzen da gauza bat, medikuntzatikan eindako ikerketa da. Roseto da, Pensilvaniako hiri bat,
non mediku bat datuak biltzen da izan, jendearen zergatik hiltze kausak jasotzen da izan, ezta? Eta Roseto hiritik etortzen zitzaizkion gauzetan, arrazoietan, falta zen beti bihotzeko arazoengatik ez zela inor hiltzen. Edo hiltzen zen oso jende gutxi, konparauta inguruko herriekin. Orduan, medikoak pentsatu zuen, datuak gaizki ematen nahi zitzaizkiola. Bertaratu zen, esan zion nahi zuetzea ondo betetzen nahi, hauek, esan zion ez. Hemen jendia ez da hiltzen bihotzeko gaitza jota. Hau gertatu zen, 50. hamarkadan, Wikipediaren enlazia bertan da, 50. hamarkadan gertatu zen. Harrituta zeuden, zer gertatuko ote da. Ikerketa pila bat egintzean, ura ote da, elikadura ote da, zer ote da. Zer Roseto herri hortako jendia zen, Italiako Rosetotik etorritako migrantien seme-alabak. Baina ja 50 urte baino gehiago zera mazkiten hor bizitzen, eta beraien bizi baldintzak, janaria, elikadura eta guzti horiek berdinak zian, ondoko herrietakoen berdinak zian. Baina herri hortan mantendu zuten nolabaiteko kohesioa. Herria bea mantendu zen elkartuo. Herritarrak elkartu itezian bertako portxetan, ez janari mediterraneoa jatera, baizik eta saltxitxak eta estelakoak, Coca-Cola, baina mantentzen zutena zen herri kohesio. Horretik horri deitze zaio, Roseto efektua deitze zaio, eta esaten dut, eta hortikan meta-analizi pila bat egin dira, analizi ezberdinak aztertuz, eta baieztatuta dago janezkeo, hori ez, sare sozial indartzuek bihotzeko gaitetik hiltzetik babeste zaituztela. Orduan, hori jakinik, espazio publikoa garrantzitsua da, gizarte kohesioa garrantzitsua da, eta hortik dator baita ere, nahi ez den bakardadeak, baita ere probatuta dago, nahi ez den bakardadeak eragina handia dakala hilkortasun tasetan, eta hiltze asko, tabakoak eta obesitateak baino heriotza gehiago sortzen ditula. Orduan, hor jaro ikuste duzuen bezala, ez da, bakardadiak 15 zigarro erretzia beste kaltetzen du bihotza. Eta horren eraginez, bai adibidez Australian eta Erresuma Batuan sortu dira ministerioak bakardadiai aurre egiteko. Ez da, nahi ez den bakardadiai aurre egiteko. Eta beste adibide hau hemen ikusten duzuen hau, da Madriden, Carmenan garaian, martxan jarri zuten Madrid Ciudad de los Cuidados. Ardatz ezberdinak zituen, eta ardatz horietako bat zan hau, bakardade horri aurre egiteko planak eta proiektuak. Berez, garrantzia ematen zaio horri, eta horretik oinarritu dugu hortan gure aurkezpena, espazio publikoa, generoa eta ongizate komunitarioa. Eta gauzak horrela, lehenengo atala, hau izango litzake, eta oain kontatuko dizuegu nola egiten dugun lan, eta hori izango da pixka eta aitzakia gai ezberdinak, ardatz ezberdinak lantzeko. Prestatu genduen diagrama hau, generograma deitu genion, baina diagrama bat besteik ez da, ardatz ezberdinak jartzen dizkiogu, segun zer lantzen ari gean, eta proposatzen duguna da, espazio, auzo, ekipamenduak aztertzia eta puntuatzia ardatzoien arabera. Jakiteko adibidez, ze orekatuta dauden, zenbat eta puntuazio handiagoa eduki, orduan borobila osatuagoa izango da, bestela txikiagoa, baina baita ere ikusiko da desberdintasunak daudela ardatz horietan, oreka horretan, ez da? Hau adibidez da, basaurin egin genuen udaletxean teknikarien artean. Alde bat ikusten dituzuenak dira, auzo ezberdinak, auzo hau ikusten duzu, San Miguel auzoa adibidez da, borobilo osatuena dakana, orekatuena dakana, eta bi borobilak antzerakoa dira. Bi borobilak dira teknikari emakumeak eta teknikari gizonezkoak. Normalian, ia beti gertatu zaigun bezala, gizonezko teknikarien puntuazioak altuagoak izaten dira emakumeenak baino. Kritikagoa gehalako, hobeto ezagutzen dugulako egoera, ez dakit, zuek esan. Baina, honek balio digu ikusteko, ze gabezia dauden non, eta mahai gainean jartzeko arazoa pixkat planteatuta, ez da? Ikuste ditugunean, nun dauden puntuazioan aldaketa handienak, eta bar. Iruditzen zaigu interesgarria izan daitekela, sail ezberdinek hitz egiteko gai bati buruz, eta bar. Eta gaurkoan,
hau izango litzake, ardatzak azalduko dizkizu zeintzuk dian, gorriakin, hor gorriz ikusten dezuena da, autonomian ardatza deitzen dioguna, ez da? Espazioetara irismen autonomoa errazten dutenak. Hemen eukiko genituzke, hau osatzen dutena dira, segurtasuna, babesa, irisgarritasuna eta mugikortasuna. Pero ondoren eukiko nuke baliabideetara irismena, erabilera eta kontrola. Kasuetan dakago etxe bizitza, ongizatea eta ekonomia. Gaur, espazio publikoa buruz nola hitz egingo duen, ez etxe bizitza eta ez ekonomia buruz ez dugu hitz egingo. Ongizatera mugatuko gea. Gero dakagu, ongizatia eta lan erreproduktiboan tartian hor kontziliazioa, denborarea irismena eta lan erreproduktiboa. Eta azkenik adierazgarritasuna, lotzen dugula presentzia real eta simbolikoakin. Eta lehenengo, segurtasuna. Lehen esan dizueten bezala, hirigintza genero ikuspegitikan horri buruz hitz egiten dugunean, segurtasuna etortze zaigu guzti burura, ezta? Eraso eta mehatxu fisikoen aurrean, segurtasuna. Hau, landu zuten hemen lehenengo aldiz Donostian, Plasandreok taldeak, eta oinarritze zian, batez ere, Montrealen landu zen garraio publikoko segurtasun irizpideetan. Eta hortikan egin dira, hiri debekatuen mapak eta asko egin dira, puntu beltzak seinalatzeko, eta bar. Gure ustez, irizpide hola interesgarriena, hogeian gustatzen zaiguna edo, izango litzake hau, ezta? Berezko zaintzai dagokiona. Espazio publiko zaindu bat da, berezko zaintza dakan espazio bat, espazio segurua da, begiak ditulako inguruan, ezta? Jane Jacobsek proposatzen zuen espaloietatikan begiak daudela, dendak daudenean, dendak dazkagunean, tabernak, jendia espaloietan dabil, eta ere etxietatikan, ezta? Lehiotan norbait egon daiteke, balkoiak daude, balkoiak hemen ikusten dugun bezala, ez? Eraikin horietan sartu urtenak desberdinak baldin badia, kalea hobeto zainduta dago, fatxada zuzen edo batetikan baino, ez da? Azkenean, angulo hobiak lortzen ditugulako, miradoriekin, eta bar. Orduan, hori adibidez, Bienakoa da oso adibide polita, nola proposatzen dan, adibidez, sukaldiak ere ez egotia guztia fatxada batian, baizik eta alde bietan horrela sukaldiak eta noski logelak, eta ere ez egotia guztia fatxada berdinean. Horrela lortzen dugulako, egunean zehar, ordu ezberdinetan, kale hori edo inguruan dakagun espazio publiko hori, zainduta egotia berezko zaintza natural batekin. Hemen ikusiko dituzuenak hemen zenbakiekin eta badia generograma hori betetzerako ematen ditugun nola baiteko laguntza, ezta? Puntuatu beharrian horrela itxuan, irizpidea pixka laguntzeko puntuazio horretan. Ez gara hoiei begira egongo, bestela igual pixkat aspergarri izan daiteke, baina ez da ezer, espazio publikoek inguruko etxe bizitza eta establezimenduetatik berezko zaintza jasotzen dute. Bai ala ez, horren arabera puntuatuko genituzke lekuiek. Erabilera nahasiek noski, lortzen dutena da, jende gehiago gotia ordu ezberdinetan eta jarduera ezberdinak egiten, beraz, leku hortan jendia dago, konkurrentzia dago, beraz, seguru hauak dira. Gero, eskutalekuena noski, beste tunelan argazkia baino hori adierazteko. Baina, nahitaezko pasabideak, nahitaezko pasabidea dazkagunean, kontuan eduki behar dugu ondo diseinatuta daudela, segurtasun pertzepzio hori areagotzeko. Ez ahaztu, aia autonomian irizpidetik, guzti hauek autonomian barruan sartze ditugu. Autonomiak suposatzen duna da, ez bakarrikan nire autonomia, baizik eta nik zaintzen ditudanen autonomia bermatzen baldin badet, nik ere irabaz egiten dutako denbora hori, ez da? Umiak utzi baldin baditzaket, eta ikusiko dugu hurrengo talian, umiak utzi baldin baditzaket bakarrik eskolara joaten, denbora hori nik irabazten duten denbora da. Beraiek autonomia irabazten dute eta irabazten dituzte gauza asko, eskolara lagun artean joaten, baina nik ere autonomia irabazten dutelako, ez da? Zaintzaile bezala. Eta izango litzake babesan ardatza. Babesa, espazio publikoakoen babesa lotzen dugu batez ere
trafikoarekiko babesakin. Orduan, hemen ikuste duzuen adibide honetan, hori da, ez eskolara oinez jutia, oinez edo bizikleta eta patinetetan, eta trafikoarekiko babesakin lotzen baldin badeu, hori, trafikoa murriztu eta bere erasoetatik babesteko aukerak eduki behar ditugula, ezta? Orduan, auzoa baita ere babestutan behar du, noski industriak eta sortzen dituen arriskuetatikan, eta espazio publikoaren diseinuak, jolasa eta gainontzeko jarduera horiek modu bateragarri batean egitea sustatu beharko lukela. Gero hurrengoa izango litzake irisgarritasuna autonomian kontuntan. Zenbat eta esparru irisgarriago eduki, orduan eta autonomia gehiago edukiko du guztiok. Eskema honetan ikusten dezuena da, hori funtzio gaitasun nahi buruzkoa da, haure medikuntzatik kopiatutako grafiko bada, eta esaten dana da, jaiotze geanean gure funtzioak oso gutxi dira, oraindik ez daukagu gure inguruakin ondo moldatzeko ezaugarririk baldintzarik, txikiegia gehalako eta ez dakigulako. Pixkanaka, azten nahi ganean, ikasten dugu eta lekuak egokitzen dira gure neurrira, normalian, haurtzaroan zehar, eta helduaruan, ondo moldatzea inguruniakin. Gure bizi ohitura eta gure bizi baldintzen arabera, pixkanaka, funtzio gaitasunak galtzen hasiko gea, eta medikuntzatik saiatzen diana da gutako bakoitzan kurba hori altxatzen, ez da? Zenbat eta denbora gehiago funtzionala izanik, hobeto moldatuko gehalako. Desgaitasuna talasa deitze zaio, ez ganean gai, ez gea gai moldatzeko, eta orduan ikusiko dugu nola zer egiten duen, ez da? Irigintzak dakan tresna izugarri hona da horretarako, hartu dezake hori, marra roxa hori, berak jatxi, eta orduan askoz denbora gehiago izan gaitezke funtzionalako gure inguruneakin. Orduan, bada oso tresna garrantzitsua da. Hemen ikuste duzuen bezala, ez da diseinu ona eta ez ortopedikoa, ez da kala zertan ortopedikoa izanik. Hasieratik gauzak diseinatzen baldin baditugu, irisgarritasuna kontuan izanik, eta ez bakarrikan fisikoa. Normalean hitz egiten dugu irisgarritasunaz, eta ia burura etortzen zaizkigu, rampak, komun izugarri handiak alde guztietan daskatenak barrak eta horlako kontuak, baina irisgarritasuna baita ere da, diseinatzea modu batean, errazagoak izango dian inguruneak erabiltzen, da hori, entendan. Ez nahiz luzatuko honekin. Irisgarritasuna begiratzen baldin badegu, genero ikuspegitikan ikusten duguna da, emakumeei askoz gehiago afektatzen diela. Hemen ikusten dugu, hemen ilunian ikusten diana, emakumetan desgaitasun gehiago dago, zerratik emakume gehiago zahartzaruan emakume gehiago gaudelako. Orduan, gehiago gaude, baina desgaituta. Baina baita ere, bigarren ardatza da, zaintzaileak, desgaitu horien zaintzaileak ere emakumeak izate gehala gehiengo bat. Orduan, genero ikuspegia desgaitasunean horrela justifikatuko litzateke. Eta, lehen esateken duen ingurunek gaitzaile horiek, ez da, irisgarriak izateak, askotan dela banku bat jartzea, baino ez dela, ez da. Irisgarritasuna, nijo naiteke araño, urrutirago joan naiteke, tartean bankuak baldin badaude, atxeden hartu baldin badezaket, eta aurrera jarraitu, ez da. Hemen ikusten dezuen Somos Malasaña hortan, ikusten da, intzituzten Madrideko Malasaña auzoan, zenbaketa bat intzuten plazetan batez ere. Eta zenbatze zituzten, zenbat terrazetako zenbat aulki zeuden, eta zenbat banku publiko. Ordan, iruditzen zaigu garrantzitsua, eta batez ere orain bizitzen nahi gehan garai hauetan, non terrazei ematen nahi zaie bere biziko garrantzia, eta eukiko dute, baina ezin duguna ukatu baita ere da, agian banku publiko gehiago falta diala, eta nun jarri banku publiko horiek, ez da? Ondo da, malekoian egotia bankuak, itsasoi begira egoteko, baina baita ere, modu bat egoteko modu bat da, egotia gauzak gertatzen nahi dian leku hortan, ez da? Eta askotan, horiek terrazentzako bai uzten ditugula,
baina banku gratis dian horiek gutxio agertzen dira. Horren adibide garbiena iritsi zait, igual esatuko duzue besten bat, Donostiako Konstituzio plaza, hor ez da banku bakar bat. Aspaldiz nahi zegoen, baina lehen bentsatetzen, dana terrazaz beteta da, eta leku askotan gainera ez dizue uzten lurrian esertzen. Zerbait umiai zerbait jaten eman barri badio zu ere ez dizue uzten. Ja pixkat bihurtu dira, leku batzu bihurtu dira, zentru komertzialak eta bezala, ez da? Konsumitu behar dan lekuan, baina ez zaite eseri ez dira jartzen bankuak, ez da? Pixkat ebitatu behar deuna baita ere da, hau gertatzia gure herrietan. Eta hemen irisgarritasuneko irizpideak hauek izango liak, baina gutxi gora bera dira aipatu ditugunak. Aipatu ez duguna da, bestia, irisgarritasun kognitiboa. Esan dugu irisgarritasun fisikoa, sensoriala ere pixkanaka aida sustatzen, itxuentzako, jartzen dian, pavimentuak lurrian jartzen dianean, taktilak eta olako kontuak, baina kognitiboakin, pixkanaka bai eukiko dugula arazo bat, espazioak ulergarriak izan beharko due, baina espazioak eta zerbitzuak, gero eta ulergarriak izan beharko due, ze gu bai gure gorputza konponduko dituzte, baina gure burmuinak ez dakigu zenbateraino aguantatuko duen, ez da? Ordan hori ere kontuan eduki beharko gauza bat izango da etorkizunean. Eta eskainiek autonomiakin bukatzeko edukiko nuke mugikortasuna. Mugikortasuna noski oinezkoa edo bizikleta eta patinete bitartez egiten dena. Mugikortasun trafikoa, esaten duen trafikoa asko dela, trafikoa da diseinatzen dugun trafikoa daukagu. Kexatzegean trafikoai buruz, diseinatutakoa daukagu, hori diseinatuta daiteke, erabaki dezakegu irizpideak zeintzuk dian eta horren arabera egin. Espazio publikoan aldetikan, kotxea da deabrua, oso kontrakoa kontra egiten diolako, sortzen dituen arriskuengatikan, okupatzen duen guztiagatikan, eta, kontaminazioa, kutsadura, zarata, guzti horrengatikan, ez da. Orduan, mugikortasuna izango ditzake, kontuan izatea zaintzaren mugikortasuna baita, ez da. Iruditzen zaigu ez dela auzi teknikoa, nahi baldin bada lortu daiteke, erresa da egitea, nahi izan behar da, auzi politikoa da. Mugikortasuna aztietan erakusten digute, ze ondo funtzionatzen duten herriek oinez ibilita edo bizikletaz eta patinetez, baina askotan hortan gelditzen da, ez da, aste hortan erakutsi posible dela, baina gainontzeko urte guztia kotxea errege da kale gehienetan, ez da. Eta iruditzen zaigu, dala modu bat, azkeneko urteetan, kotxeak terrenoa erabat jandigula. Eta pertsonala politikoa dela esaten dugunean, garrantzia zerri ematen diogun azaleratu beharko genukela agian, eta benetan zaintza interesatzen baldin bazaigu, kale bizitza interesatzen baldin bazaigu, horri eutzi behar diogu, eta ez hitz egin horren beste, zer egin kotxeekin, non sartuko ditugu aparkalekuak zer, ez hitz egin horren beste horri buruz, baizik eta hitz egin gehiago zer lortu nahi dugun, oinezkoentzako nola bizi nahi ditugun kaliak, eta horretara jota, ingo dugu zerbait kotxeekin, ez da. Mugikortasuna beti bilakatzen da espazio publikoan gaien errege, eta hori ere nuke orain nahi, hortan ez dut gehiago itzengo, saiatuko nahi zitzen gehiago kotxei buruz, aparkalekuei buruz. Askotan juntatze ganean gauza hori buruz hitz egitea, gaia beti horretara joten da, eta iruditzen zaigu pena bat iruditzen zaigu, beste gaiei buruz askoz gutxio hitz egiten da. Beti oso oinezkoen alde, oso kotxean kontra, moldatuko geha. Etorriko dan zerbait da, kotxea gure herrietatik ateratzea lortuko dugu alako batean, eta gure erabakiak izan behar du, zenbat ardatuko duen hori egiten, ez? Adibidez, Zuritzeko hau polita da, Zuritzeko udaleko mugikortasun sailean kartela handi bat jarri dute alemanez. Esatu duna gutxi dela bera, hiri honetako udala gorputz eta arima aritu da lanean autogidariak atsekabetzeko, gidariei atzerapenak eta larritasuna eragiteko. Semaforuen denborak ere jarri dituzte, bata gorri, berde jartzen zaizunean urrengoa gorri eukitzeko, asko tardatzeko, modu bakarra oinez ibiltzeko edo bizikletaz edo garraio publiko erabiltzeko da, kotxez ibiltzea tormento bat izatea.
Eta hori lortu arte, ez dugu lortuko kotxea aparkalekuan utzi eta bestelakoak erabiltzea. Ez du balio bizikleta, oinezko izatiari utzi bizikleta hartzeko, baina kotxea beti izatea azkarren ibiliko dana. Kotxez jun nahi baldin badezu, kotxez jun behar baldin badezu, derrigorrez lagundu behar dezulako, sofa bat eman behar dezulako etxera, lagundu behar dezulako adindu bati, bale, juntzaite, baina agian gehiago tardatuko ezu, eta ez zaizu okurrituko kapritxoz kotxea hartzea. Torriko da hori, baina denborakin. Eta bain, bueno, urrengo ardatza izango litzakeia ongizatiana. Ongizatiai buruz, ez dizut esango ongizatia, dano dakigu nun sentitzegean ondo, nora jutegean ondo sentitzea, edo disfrutatzera, edo, bueno, badakigu bilatzen gure ongizatia. Horretarako ze behar dugu, baliabideak eukitzea ongizaterako, ez da. Garbi bai dagoana baita ere da, osasuna ez dela osasun zentruan egiten. Osasun zentrua jotea gaixorik gaudenean sendatzera. Osasuna beste leku batzuetan egiten da. Eta inguruniak baldintzatzen du osasun hori, ezta? Baita ere jakin badakigu osasuna babestu egiten dela, baina baita ere sustatu egiten dela ingurune horiek eraldatuta. Eta babestuta sustatzen da bezala deuseztu ere egiten da. Erabaki batzuek eramaten gaituzte osasuna deuseztera, ezta? Eta horretarako honena da, aukera osasungarrienak izatea errexenak, eta kaltegarrienak zailagoak izatea. Horretarako, eraikin batean sartu, eta lehenengo igogailoa ikusi beharrian, eskailerak ikusten baldin baitugu, hori bada modu bat, igogailoa badao, baina eskutatuta dago, saiatuko gehiotan joko dugu ez, eskailera erabiltzea. Eta gero beste eskema honetan ikusten duguna, da pixkat bizi ohiturak eta bizi baldintzak, ezta? Osasuna determinatuta dago alde batetik gure genetikak, ezta? Baina baita ere, gure bizi ohiturek determinatzen dute, gure bizi ohiturak eta gure komunitateak, lehen ikusi den bezala Rosetokin, ezta? Horiek izango liake gure bizi ohiturak, horiek guk aldatu ditzakegu. Baina badaude bizi baldintzak, eta bizi baldintza horiek izan daitezke gure lan egoera, gure etxe bizitza badakaunala ez, bestela gure hezkuntza edo baita ere edaten dugun ura, kutsadura ingurukoa, eta baita ere horren gainetikan egoera makroekonomikoa, ze garaitan gauden, ze garaik eragiten diguten, edo zeinek agintzen duen, ze gobernuk agintzen duen, ezta? Hoiek aldatzea zailagoa da, baina hoiek aldatzen dianean gutako guztioi eragiten digute, ezta? Aldaketa horiek garrantzitsuagoak dira, guk eduki ditzakegun individualki dazkagun bizi ohiturak eta horiek baino. Hau, iaz agertu zen COVID garaian, agertu zen, ¿a qué puedo hacer para protegerme koronavirusetik, ezta? Orduan, guztiak bizi ohituretara interpelatzen dute, ezta? Esate izue, garritu eskuak, mantendu distantzia, oraindik ere horrela gaude. Erabili maskarilla eta ventilatu eta bar. Eta Javier Padilla medikuak proposatzen zuen, bizi etxe handiago batean, euki telelana egitea ahalbidetzen dizun lan bat, bizi ingurune berde batean, edo ez izan behartxua, ezta? Azkenean behartxua izatea da, gauzadik okerren zure bizi baldintzak gehien baldintzatuko duen ezaugarria. Beste kontu bat, eta honek ere bai azaltzen du, ze garrantzitsua dian bizi baldintzak, eta Londresko metroan plano bat, ezta? Hemen ikusten egian borobil bakoitzak adierazten du parada geltoki bana. Eta gero ikusten dituzuen gris kolore horiek, dia haurren pobrezia, haurtzaroko pobrezia indizia. Ordan zenbat eta ilun, orduan eta behartxoa, eta zenbat eta argio aberatsa. Eta kolore berdian ikusten dituzena dira bizi itxaropena geltoki bakoitzean. Ordan, segun eta ze auzotan jaiozean, zure bizi baldintzak, zure bizi itxaropena horrek baldintzatuta dago. Eta ikusten dira saltuak oso handiak, 79tik 86ra, 4 geltokitan. Ordan, oso determinatuta dago nun jaiokean
Horratik esaten da hor jartzen duen hori, ezta? Osasunari dagokionez zure postakodea garrantzitsua da zure kode genetikoa baino. Hori hemen ere eginda da, Euskadi mailan hementxe dauzkazue datuak, gizonezkoetan 10 urte terdikoa da rangoa eta emakumeetan 7 urtekoa. Eta hor ikusten zuen, ezta? Bilbo Zaharrian jaio edo Algortan jaio, hortxe daude, ezta? 8 urteko desberdintasuna da. Jaiotzakin uste lotuta dagoela batez ere, baina ez dakit justu nola, ez dakit nola induten, Bai. Ez hori jartzen, esperanza de vida al nacimiento. Bai, jaiotzakin lotuta dago. Eta honekin, ulertzen da, adibide horrekin ulertzen da, Gero baita ere dago, medea deitzen da, gabezia sozioekonomiko indize bat, honek beste 4 edo 5 ezaugarri kontuan hartzen ditu indize hori sortzeko, hor enlazia dakazue, gero PowerPointa, aurkezpena dakazuenean, klikatu eta eramango zaituzte Bizorge Euskadi deitzen den orrialde batera, eta hor aurkitu dezakezue, osasunan kapan, aurkitu ditzakezue datu guzti hauek. Interesgarria da ikustia, ez da, hemen dago sektor, bete gazte zaitizuna, ez da distrito, baina distrito zensal deitzen den zatituta dago, eta horren arabera ematen dizkigu datuak, ez da, eta hemen ikusten da nola zarautzen trenbideak nola komuga egiten duen, eta hor ikustea Oriotan ikustea Getaia baita ere, ez da. 5 maila daude, eta hemen ikuste ditugu 3, argiena izango da onena, bata, gero bigarren maila ere ikustea, eta 3. ere, bai. Hortik gainetik egongo diriak 4. eta 5. hemen inguruan ez dazkagunak. Eta txapa guztia da, erakusteko, baietz, inguruak eragina dakala, baina, ikuste da hasieratik bai ikuste gendula, eta errez ulertzekoa dela. Baina hemen lotura egiten dugu, juntzan hastian iratik esatezunakin, ez? Kopresentziai buruz hitz egitezunean, zaintzaren eskaletan, ezta? Kopresentziai buruz hitz egitezunean, nola behar degula inguruan zerbait sumatu norbait dagoela inguruan, aitortza sozialak da, kalera arten, eta norbait ezagutu, norbaitekin topo egin, eta horrek zu ezatzen zaitu, ez da kaso hitz egin beharrikan, ja horrekin bakarrik kopresentziakin ere, horrekin ja zainduta sentitzezea, ez da? Eta gero hor, irizpideetan, zertzuk puntuatuko genituzken, ez da, auzo batean, eroso egoteko lekuak daude, iruditzen zaigu hauek gradualak izan behar dutela, ez da, azkenean, zaude kalian, plazatxo txiki bat dago, etxetikan bertan dakazu plaza txikitxo bat, gero beste bat egongo da auzokoa, edo beste bat egongo da herri guzti elkartu gaitezkena, baina hurbiltasuna ere oso garrantzitsua dela, ez da. Eta gero inguruneak bermatzen dizula baita ere jarduera fisikoa egitekoa, zure neurriena, zure beharretan nahien araberakoa, eta garapen pertsonal eta komunitariorako ere espazioak daudela, ezta? Eta azkeni elementu naturalek eta baita ere hori ere badakigu, ezta? Laguntzen digutela estresa kentzen, ezta? Paisaia urdin berdeak eta guzti hori, ez? Eta elikadurataren noski, baina hori pixkatatea egiten dira, hirigintzan esparrutik pixkatatea egiten dira, baina badak ez erikusia, ez da, ematen ikuste ditugunean ingurune batzuk taberna bakarrikan daudela, baina ez dagoela saltoki fruta eta berdura saltoki bat inguruan, pixkat auzo horrek ez da oreka bat, ez da. Gero aurrera eginez kontziliazioak inazioko sartuko gineak. Hau da, ongizatia eta lan reproduktiboan tartian kontziliazioa. Hau lotzen dugu beti denboran erabilerakin. Guztiok 24 ordu eukita egunean, gure bizitza aurrera emateko ze kapazitatea dakan hori aurrera emateko, ez da? Emate zaigun. Hemen ikusten duzuen hau da, Ane Hidalgo, Parisko alkatia. Eta orain martxan jarri duen proposamena da 15 minutuko hiriak, ezta? 15 minutuko auzuak. Garraio publikoekin eta auzoetan ekipamenduekin eta gai izatea, lan egiteko bizi, lan eta behar dituzun horiek, 15 minutura eukitzea. Iruditzen zaigu dela modu bat, feminismoa egiteko, feminismo hitza aipatu gabe,
baina indar handia egin daitekela horrelako lanekin, ez da? Lehen esate genduna, produkzioa erantzuten dan bezala, erreprodukzioa ere erantzuntia denbora kontuan neukita. Denbora errentan datuak hor daude, eta bar, iruditzen zaigu garrantzitsua dela, adibidez, denbora erabiltzea neurri bezala. Guk esaten dugunean, eta berri aparkalekuen kontuekin nua. Esaten dugu, ez dakat aparkatzeko lekurik, eta igual esaten nahi zeana da, ez dakat aparkatzeko lekurik etxetik hurbil, edo lanetik hurbil. Zenbat denborara aparkatu dezakezu? Ez naiz metrotan, zenbat denbora suposatzen dizu zuri aparkatziak beste leku hortan, ez da? Benetan, kronometratzen baldin badago askotan, 3-5 minutu dira, 3 edo 5. 3 edo 5 minutuko arazo bat, benetan bihurtu behar dugu gu guztiok lanian jartzeko arazo bat, aparkalekuak jartzeko eta, iruditzen zaigu askotan, eskatzaile batzuk edo eskakizun batzuei erantzute zaiela oso errez, eta beste batzuk aldiz ez gehala gu gai arazo bezala ereman behar ditugun lekura. Eta askotan horre faiatzen digulako, ez dakigulako nora ereman. Erantzuna askotan izate, hori zure arazoa da, arazo pribatua da. Arazo pribatu asko elkartu ditzakegula, benetan bihurtzeko danon arazoa eta dano jarri gaitezen horretan pentsatzen batera, ezta? Eta dedikatzia baita ere, denbora asko eta diru asko eta estudio asko, bestelako zaintzakin lotuta dauden arazo hauei erantzuna ematera. Adibidea nahiko polita da, lehentasunakin zerikusia daka, ezta? Amsterdamen, gerra ostean, Amsterdam bigarren gerrate mundialan ondorez deuseztuta zegoen, eta tokatu zen Jakoba Mulder arkitekta udalian lanian, eta berarekin lanian zegoen Aldo Banek, diseinatzaile izan zela. Kontziliazioa errazteko egin zituzten, sortu zuten politika bat, solar txikietarako eskatzezan parkeak eitia. Eraiki zituzten 700 parke garai horretan, 700 parke txiki eraiki zituzten. Eta hori izan kontziliatzen lagundu alizateko, emakumeek lan izateko, emakume bakarrik ez, baina neurri handi batean bai, lan izateko eta etxetik hurbil umiak euki alizateko kanpoan, eraiki zituzten parkeak a demanda. Gaur egun ia eskatzen dian bezala, batuak eskatzen dian bezala, eskatzen zian parkeak, eta eraiki zituzten oso merke eta asko parke pila bat. Lehentasunei buruz pentsatzen hasten baldin bagea, pentsatu dezakegu, garai hortan lehentasun bezala beste 1000 gauza egongo ziala, baina garrantzia eman zitzaion honi, beraz, garrantzi hori guk sortu daiteken zerbait da, demandan arabera. Eta, kontziliazioekin lotuta, proposatzen ditugun puntuatzekoak, hauek izango liak, ezta? Aipatu ditugunak, ezta? Denbora gutxi batean iritsi alizatea lanlekuetara, edo ekipamendu txikiak eukitzia auzuetan, sare hori pixkat osatu izatea, ez da horrekatu. Gero hurrengoa izango litzake, esan den bezala, zaintza lanako lana erreproduktiboa, ez asko luzatuko honekin, lan erreproduktiboa, ikuste duzuen bezala, haurrak asteak ama pobretzen du. Dinamarkoko datu hauen arabera, ama izatea suposatzen du galera bat ehuneko 20 mantentzen dana, 10 urte horietan, ezta? Eta ez da inoiz errekuperatzen. Hori Dinamarkan gertatzen baldin bada, ez du pentsatu nahi hemen zenbateaino gertatzen dan, ez? Seguru nahu, hemen oraindikan handiago izango dela. Eta aurren zaintzari buruz, baina adinduen zaintzai buruz azten baldin bagea, azkeneko krisi izugarri honekin ikusi dugu. Lehen ere oso desoreka handia zeukan gai bat, nola zahartuko gehan gu. Gaur egungo modelua ez da jasangarria. Gudanok kabitzeko beste residentzia ez dituzte ez dia egingo. Ezinezkoa da, ordan. Beste modu batea ere pentsatu beharko dugu izan beharko dula. Segurazki aniztasunetik erantzun beharko zaio
zahartzaro anitzei, egoera anitzei horrela erantzun beharko zaie, eta horietako bat proposatzen duguna da, bakoitzak bere etxean sartu beharko deula, eta gure etxeak izango dira, residentziako gelak izango balia bezala, gure kaliak izango dira, pasilloak izango balia bezala, eta gero egon barka duen leku batzuk, nun batzutan elkartuko gehan, ez dakit, horrela imaginatu nahi dut, bestelako sistema, co-housing nahi buruz hitz egiten dugunean, edo bestelako txirikorda zurbilen indutena, ez da, adin artekoena, eta oso proiektu interesgarriak dira, asko ikasi dezakegu gaindikan, baina hori danontzako ez da hoitek. Nik uste dut gure residentziak izango dianak eraikita dauden gura auzoak diala, neurri handi batean. Ez danontzako, baina neurri handi batean, bai. Eta, proposamen bezala botatze, eta gero ez esate zuen zuek. Eta, lan erreproduktiboa eta zaintza lanei erantzuteko, espazio publikotikan, badia, oain arte komentatu ditugun gai asko, ez da, kalietan badazkau komunak, badazkau eserlekuak, aterpiak, autonomia sustatu egiten da, auzo erraxa dazkagulako erabiltzen, aurren autonomia sustatzen da, ekipamenduetan, zaintza lanak ere kontuan izan dira ekipamendua diseinatzerakoan, hori pixkanaka, hartzen bada adibidez, Gasteizko zentro zibikoen adibidea, ikusten duguna da, eraikin bakar batekin erantzun ematen zaiola ardatz ezberdinei, ez da, kiroldegia, liburutegia eta egoitza baldin badazkau leku berdinean, kontziliazioan laguntzen du. Baita ere eukitzea ekipamendu txiki asko, herrian zia sakabanatuta gai ezberdinek horrekin ere erantzuten da. Ikusi beharko da multifuntzionaltasun hori ere nola erantzun ere ikusi beharkoa. Eta azkeneko ardatza, zango litzake adierazgarritasuna. Guk adierazgarritasuna lotzen du baita ere presentzia realakin, fisikoakin eta simbolikoakin, ez da? Eta hemen, interesgarria iruditzen zaigu, hemen Uxue Alberdik esatezun hau, badirudi bakarrikan zaintzari buruz hitzein behar dugu, zaintzari buruz bakatzen zaten, nik esate zaintzari buruz, baina feminismoari buruz hitzeiteko bakarrikan emate zaigula autoridadia, ez da? Eta bitartian hor gertatzen nahi dira bestelako gauzak, eta gu hemen zaintzari buruz hitzeiten nahi gea, paradikidetasun saietikan sortu dan hitzaldi ziklo batetikan, ez da? Hori ondo dago, baina espero dut, hemendikan urte batzutara, zaintza baita ere egotia, hirigintzak antolatzen duenean zerbait, edo hirigintza jartzen denean zerbait pentsatzen, baita ere zaintzei buruz ere hitz egitea, ez da? Eta gure aldetikan, baita ere gure aportazioak inalizatia. Zaintza erdigunean, garantzia aitortu behar zaio, eta politika guztietan aplikatu, ez da? Horretarako tresna garatu. Adibidez, eta hau izango litzake pixkat, laburpen bezala, oin esandako gauzena, zaintza erdigunean jartzeko, bestelako departamentuetatikan zeharkakotasuna landuz, jarri beharko ditugu baita ere bestelako politikak martxan, ez da? Adibidez, hurbileko sare sozialak sustatzeko eta mantentzeko aukerak, ibilbide osasungarriak sortu, eta mantendu tarteko espazio publikoak, tarteko espazioak sortu, ez? Publiko-pribatutasun hori barrera ingo ez dutenak, ez da? Ekipamenduak landu eta ekipamenduetatik hurbil dauden espazio horiek eta ere landu, iruditzen zaigu oso berazgarria izan daitezkela horiek. Gero, ordenantzatan ere, landu baita ere, beti izan, ordenantza bat egiten denean, eta hemen nola txertatzen dugu genero ikuspegia, zaintzaren ikuspegia, lan erreproduktiboa, iruditzen zaigu dela ariketa bat etengabe egin behar dana eta etengabe galdetzen egon, ez da? Eta, noski, trafikoan kontrajun eta pertsonen autonomia sustatu, ez da? Nola ikusten dugu adierazgarritasun hori presente dagoan gure auzuetan eta bar? Adibidez, kale izendegian egiten den bezala, ez da? Baina baita ere, lan erreproduktiboakin lotutako historia hori jasota dagoan baita ere, ez da? Eta hiri paisaia zaindu batian, ez da? Eta bukatzeko,
balkoiekin nolabaiteko obsesioa gau, iruditzen zait, ezta? Balkoiak iruditzen zaizkigu espazio publikoan parte oso garrantzitsua diala. Lehen esate genunean zaintza, berezko zaintza edo zaintza naturala, balkoiek laguntzen digute eskala ematen espazio horri, eta nolabait bertan egon gabe, ez? Gure etxetik egon gaitezke plaza hortan, gertatzen nahi den hortan, balkoian egoten, ezta? Bueno, iaz txalotzea ateratzen ginean bezala, baina baita ere, gure egunerokotasuna bertan eginez, ezta? Eskala ematen laguntzen dute, domestiko bihurtzen dute eremu hori, eta garrantzitsua da, bai balkoiak ahalik eta transparentenak izatea, eta dimensio batzuk edukitzea. Orain dela urte batzuk, igual 8 urte edola, hasi ginean genero ikuspegia ordenantzatan eta sartzen, gure obsesioa zen, etxe bizitza bakoitzak balkoi bat eduki behar du gutxienez ez dakitzen bat metro, eukin behar du. Eta udaletxe batzutan oraindik diskutitu egiten, ez da? Zet ikusten beharrezkoa danik, zer ikusiak horrek generoakin eta bar. Iaztikan ez dakago inun azaldu beharrikan derrigorrezkoa izan behar duna, ala ez. Garbi dakau baietz, kanpo espazio bat oso beharrezkoa dela etxe bizitza batean. Orain kontua da, zenbaterainoko handi izan behar du, zein da minimua. Guk esate dugu gutxienez, kabitu behar gala etxeko guztiok bazkaltzeko. Etxean gutxienez. Eta hortikan aurrea, ez da, kabitu behar dula, mailak, eta ez, metro karratutan jartzen badu, igual izan daiketik tira bat, ez da, danok horrela goteko, izan behar du zabala, maila jarri eta bertan egon alizateko. Eta, bueno, hori zate izuet, pixkate irutze zaigulako oso garrantzitsua espazio publikoa behirauteko. Eta baita ere, espazio publiko zaindu bat da, balkoiak dazkana inguruan, baina baita ere kontra beste ikuspegitik ere. Eta gaur egun egiten dian, eta kendu indet azkenean argazkia, kendu indet, guarain egingo dian Albertineko etxe biziten infografia horietan eta didez, balkoiak dia muraia baten parte, horma handi baten parte bezala ikusten dira. Dana berdina, dana homogeneo, ematen du arkitektu izugarri gustatzen zaigula kontrol hori, ez da? Ikustia dana berdina da, ze polita horrela dana berdina. Askoz ere, ez dakit, hori ikusten dan bariedade hori, askoz aberazgarria da espazio publikoantzako eta jendiantzako baita ere, aukeratzeko, ze balkoi gustatzen zaion gehiago, ez da? Edo, biztara, bueno. Eta gero baita ere, lan erreproduktiboa biztara usteko, erropa eskegita baldin badao, eta ez dakit, ordenantza guztietan debekatzen dan hori, ez da? Atenditzen den gauza bakarra lan erreproduktiboana da precisamente debekatzeko. Ez dituzue inoiz eskegiko erropak kalera begira, eta zen tendederoan ez di alde bertzen hemen bezain ondo, ez da? Bueno, hau ez dizu, eta hori egoten da ordenantzan ordenantza estetikotan. Estetika gai bat bakarrikan da. Ez da, funtzionaltasuna ez da kontutan hartzen gai horretan adibidez. Bakarrik estetikoa da. Bai, horren kontra egiten dugu, ez diguten normalian kasu egiten, baina. Bai. Eta, bueno, hauxe izango litzake ogain arteko proposamena. Hemen igodet hor labur.eus jartzen baldin badizue, presentazioa ja igota da, hortan bertan sartzen baldin bazeate, horretxe eukiko duzue PDF-a jaisteko moduan, eta hor klikatzeko, arratoia pasatzen badizue gainetikan, xagoa pasatzen badizue gainetikan, klikatzeko moduan egongo dira enlace batzuk, Eta, bueno, oaingoz listo. Bai. Mila esker, Miren, oso ondo, gauza asko zinetun kontatzeko, eta gauza asko lagadizugu gure buruan, eta denbora pixka dadaka honetaz hitz egiteko, osea, animatzen baldin bazeazte, galderak seguru dituzutela, edo reflexioak, edo, bueno, Mirenekin batea gauza pixkat berriro gurena ekarri, eta komentatu gure artean, bai? Zein animatzen da? Parte hartzen dezula plaza hortako bizitzaz, zenbat aldiz hor azaldudan balkoi baten bizitzan dutakoa naiz, eta plaza hartan festak diala, txirrindularia diala, umien jolazak,
nik itxetikan ikusi eta entzun ditut. Osea, bertan baneo bezala xe. Da, ez ginen kostiente. Egia da, ni garaiatan oain esan dezun, arrazoi duzu. Ni plaza hartan baneo bezala xe, parte hartzen nun. Hori horrela da. Bai. Eske komunitatean egoteko modu ezberdinak daude eta horrek ere izan behar du. Hori da. Bai. Bai. Bai, gaur egun gehiago egiten dira, balkoiak beharrean egiten dira terrazak. Eta terrazak asko izaten dira, nik intimidadia nahi dut, eskubide guztiak, eta intimidadia eukitzeko, baina eskutuan egiten dira, nik eskubidea dakat kanpo espazio bat eukitzeko, baina baita ere, izan behar dute pixkat malguak nolabait, ezta? Nik erabakitze dut, ateatzen naizen, espazio publikoan nauan, edo pixkat pribatutasun hori nahi duten. Horretik askotan esaten zaio espazios intermedios, edo tarteko espazioak deitzen diegu, ezta? Guretzako garrantzitsua dira balkoiak, eta garrantzitsua dira baita ere, ekipamenduen sarreretan sortu daitezkenak, ezta? Ez dakit ausartzen naizen hor sartzen, ezta? Ate batek suposatzen du askotan, ez dakit gonbidatuan nagoen, ni benetan horre egotea. Tarteko espazioak sortzen baldin badia, ez dakizula benetan pribatua dan edo ez, igual bertan jartzezea eta sorte pixkatekin onartua zea edo gonbidatze zaituzte horretan parte hartzea, ezta? Garrantzitsua transparentzia lantzia adibidez, eta planta jatan, eta, kontu. YouTubeen gurekin baitare beste 10 pertsona egon dira, zuri entzuten, eta baten galdera dakarkit. Esaten du, azkenian pixkatitzein dezu, nik uste dut igual galdera aurretikan eginda daola, baina, igual emateizu berriro zerbait kontatzeko. Zaintza bizitzaren erdian jartzeko zenolako aldaketak egin beharko genituzke zarautzen, galdetzen du. Nahi badezu zerbait honetaz komentatu? Bueno. Online zeon, atrebitu eginda. Zuek ere, atrebitu, Bai. Nik uste, ez dakit, funtzionatzen zerbait da, proiektu edo zer gauzakin, astezanean pentsatzea, eta zaintza beru zerbait daiteke honekin. Normalen beti okurritzen zaizu zerbait. Ez dakit, irisgarritasuna lantzen ari zeanean, zatezu, rampa, rampa, edo oinezko pasabide hau egiten nahi geha, eta, sin más, oso teknikoa da, horrela ingo deu, jarriko ditugu, eta, pixkatu beto ingo deu. Oinezko pasabidea seguru haua izan den, inguruan ezin dadila aparkatu adibidez. Ingo duguna da, espaloia zabaldu, ekarriko dugu justu limiteaino, ez da mugaraino, zabalduko dugu, eta aitzakia eukitzeko, handiago aiteko leku hori, bankua jarriko jo, papelera bat, zuaitz bat, aterpetxo bat, baina horrekin bakarrikan sortzen izana da, espazio bat, ez da hain pasoko espazio bat, ez da, pasarakoa edo, pixkat laguntzen dizuna autonomia hori garatzen, ez da. Bestela, zaintza asko lotze baita ere lan erreproduktiboakin, ez da, umiak txikia dazkasunean, leku askotan etzea ongi etorria edo, igual gehiago bai, baina guk hasi genitunean, tabernetan erreitezan oa indikan, beraz ez ginen tabernetan sartzen, eta leku aterpiakin zeuden lekuak baitzian asko. Orduan nun sartzea euria egiten duen egun batean. Umiekin, behar dituzu aterpiak, baina, aterpiak ez korrontia da lekua, ez da gehiagi eskatzia, baina ematen du, beti eskatzen dituzunean gauza horiek, zure arazo pribatu bategatikan, ez da, horiek arazo pribatua dira, ematen du ezin zaizkizula, ez da kapritxuak diala bezala. Gaur egun baiet, ja parkiak estaltzia, ja gauza ohikoa da. Adibidez, portxietan eserlekoa jarrita. Portxietan eserlekuak ez dira jartzen, botelloiak ez daitezen egin. Ez dira botelloiak ingo, baina ez da beste zer egiten. Aterpetan eserleku bat jartzea, baina gauza oinarrizko ikan igual ez da, baina ez da egiten. Ez da? Ez dakit okurritzen. Erreflexioak egin behar ditugula, ez da? Entzute zaio, bai? Etxekuek ez.
Bueno, bi gauza. Ez, oain hitz egiten nahi zinean, gogoratzen itzala, bizi izan naizela Barren plazan oain dela gutxira arte, eta ni bizitza jo nitzanean bankuak zeuden, plaza horretan oain bakarrik daude terrazak tabernekin lotuak, aterpeetan ezin da ez kartel bat jarri, ez baloira jolastu, ez pilotara jolastu, jarri dituztelako telebistak, ez, kasu askotan, eta plaza horretan bakarrik egon zaitezke erretzen edo jaten edo edaten, ez? Alegia, umeentzat edo adina nagusiagoak izan daitezken pertsona batzuentzat, ez da plaza bat ere egokia erabilera ematen diogun erabilera gatik, ez? Eta nahi, iruditzen zaidala plaza bat superpolita, oso bildua, ez dakitzer, baina ez du aukerarik ematen gaur egun lehenetsi degulako konsumoarekin lotutako guztia, eta gainea inguruko denda guztiak ere haidia desagertzen. Nere ustez hori ez da zaintzen duen eredu bat, ez nahi sartuko gaur egun tabernekin inundik inoa, baina bai konsumoaren gaientze horrekin, ez? Eta nik uste dut momentu askotan, ez duela zertan egon behar kontraesanean, baina uste dut, auzoak edo ez, bizi berritzea zentzu horretan, dala garrantzitsua. Egoten zan bankuak zeudenean, bizilagun asko behian elkarrekin solasean, edo eote zan, beste nunbaitetik etortzezian, ez, zarragoak bai, eta eote zan Ibon ere bai, arratsaldero kantatzen, eta uain ez dago, ez da ere, ez, Ibon kantatzen, eta ordua eskatzen gu guztio, ez, da, niretzat hori bai dia pentsatu beharreko gauza asko. Eta hitzeiten nahi zinala ere etortzen zitzaiten beste kontua dela nola arautzen ditugun espazio publikoaren erabilerak momenturo. Bai, arropa esekitzearena izan daiteke bat, baina umeen parkeena niri iruditzen zaidala beste bat, ez? Umeek ematen du bakarrik jolastu dezaketela, pixkata koltxatuta jarri diegun zona horretan, ez? Hortik kanpo ezin duela jardun, ez? Eta zarautzen adibidez, daude zorionez, daude belardi pila bat, baina belardi horietan guztitan ematen du bakarrik egin dezakezula begiratu. Bai, ezin dezu ez da zapaldu ere egin, eta txakur bat ikusten badegu belardi horretan ere, ia iruditzen zaigu delito bat, ez? Orduan, karo, umek segitu ikasteue horrea bakarrik mugatu daitezkela, eta hortik, iturri bat baldin badago, iturrirako bide hori egin dezaketela. Eta azkena, etortze zitzaiten, zarautzen ere daudelako eremu pila bat, ez dakit hoieta zaizinan edo ez, zalantza sartu zait, tarteko espazioak publiko-pribatua esaten zenitun horiek zertzian, baina, bukatzen dut, eta azaltzei jazu, daudela toki asko, urbanizazio moduako horiek, ez daudela blokea, eta gero blokearen bueltan daudela belardi batzuk, eta, espazio bat, ez? Eta beti jartzen du, hau propietate, pribatua da, eta zenbat espazio publiko aigean galtzen edo ez dugun disfrutatzen, zenbat plaza, ez? Egon zitezken zarautzen, jolasteko, elkarrekin hitzeiteko, elkar zaintzeko, eta dazkagu itxiak inungo erabilerarik gabe. Hori hortik etortzitzaizkit. Azken hori esan desuna, nik uste berez ulertzen dut espazio horiek pribatuak diala. Ez dia tarteko espazioa. Tarteko espazioa da gehiago esaten duna. Ez dakizula badan ala ez dan, baina ezirik gabe funtzionatzen dutenak izan beharko lueke. Hemen pentsatzen nahi naiz, okurritzen zaiten adibideren bat. Bai, hori da, salbiden badaude etxe txiki horiek, berez, nik ulertzen dut, behien inguruan dagoan espazio horiek publikoak diala. Ulertzen pribatua dan gauza bakarra, etxeak behaiek diala. Baina hor dauden lorategiak eta horiek, dauken dimensioagatikan, eta dauden bezala jarrita, ez da dezu, igual pribatua dia. Edo hain hurbil zaude, pixkat emateizula
Poligonone bai. Bai. Baina portxiak igual, horiek igual pribatuak dira. Baina berdin du, kontua da, gero eta arautuago dazkagula gauzak, eta garai horietan igual, berdin du zein da, itikita baldin badago jarringo naiz, eta esaten badite, aizu, horre zintza eserin ere bankoa da, barkatu, jaikiko naiz, eta juningo naiz, hartu eman bat egonda, izango da atseginagoa edo ez, baina gaur egun, egisa da, umiekin gertatzen da gauza hori, beste gauza askoekin gertatzen dela, ez da, kartel bat jartze dugu, esate dugu, ezin da jolastu, ezin da hau egin, hau neria da, edo umiak hemen bakarrikan jolastu dezakete, azkenean, jolas parke bat iten danean, da modu bat esateko, umiak hor jolastu behar dute, ez etorri honea molestatzea. Esparru bat jartzen dugu, eta herriek galtzen dute xarma hori behar ditugulako nolabait arauak, ez da? Eta horrekin galdu dugu asko, eta iruditzen zait galdu dugun hori izan dela oso urte gutxian. Oso urte gutxian, eta danok onartzen ari gea arautu behar horrekin, eta eskubideak bermatu behar horrekin, eta tartian gauza asko galtzen ari gehala. Ez daka konponbide horrek. Hori da. Bai. Bai, baina askotan ahultasun egoeran dagoanak eskatzen duna da segurtasuna, eta segurtasun hori bermatzeko, esan behar duzu, baloiakin jolastu zazuean. Nik ez dakago hori kanon hemen balonazo bat jaso eta gero minez egoteko, ez da? Hori askotan, hori bai bada gertatzen den gauza, batez ere adineko pertsonak ez diela usartzen pasatzea, patinete asko pasatzen dian leku batetikan, edo baloiakin nahi dian leku batetikan. Baina hortikan guztia arautzera eta guztia esparru itxietan itea, horrek galtzen duna da grazia, orduan nik horrea enaiz jungo, ze badakit zer dagoan. Askotan guk behar deguna da ikustia, Jangel bada arkitektu bat daniarra, eta bere lana baita ere hortan oinarritzen dut, adibide oso politak ditu, eta bat txan esatezuna, gizaki gustatzen zaigu ikustiak, bezalako gizakiak gauzak egiten. Orduan, nire izate bedezu, lasai joan nahi baldin bat zeu, juntzaite hango parkea, eta egon antxe lasai, izkan ez da bezer. Ikusi eskubideakat egoteko hemen, nahi dut egon hemen, gauza gertatzen dian lekuan, eta egoteko modu ezberdinak daude, batzuk egongo dia, baloiakin jolasten, patinetiakin pasatzen, edo tabernan eserita dela, nik egon nahi dut eserita lasai, izkine batean, gertatzen dana ikusten, ez da? Eta honek horrela esplikatzezun, ez da? Adibide batekin, zentro komertzial berri bat iten aizian, eta jende guztia jutezan, ikustea, obrak ikustea, antxe barrera guztietan nahi zeiten nahi dira, bete zeiten nahi dian, eta zentro komertzialekoak esaten, kriston arrakazte eukiko du honek, benetan interes handia sortu du herritarrengan, eta hola, irik izan zentro komertziala, jende jatzen juten. Zeran, etzan ezer gertatzen, etzan ezer bereziri gertatzen, zan zentro komertzial bat, beste bat, ezta? Ordan, guri gustatzen zaiguna da, sozialak ganenean, ikustia jendia gauzak egiten. Eta horregatik bermatu behar duguna beti da, egotea, egon lekuak leku guztietan, baina egon lekuak, esaten duna malasainan bezala, ez da, gratis leku guztietan, gauza gertatzen dian lekuan. Gero nola kontrolatu hor gertatuko dianak, pertsona gehan enean, zein inberko genuke eta guztien artean erabakita hori ez da inerresa, ikusi daun bezala. Galdera gehiago? Nei bat etortze zait. Leno lotu dezu konziliazioa itzein dezunean denborarekin lotu dezu. Nola lortu denbora gehiago, erresten umia imobilidadea edo beste hainbeste gauza, eta hor zuek badakazute zer proposatuz, eta baina bakarrikan denborarekin ez dago lotuta konziliazioa. Baitare, pentsatzen dut leku goxoak eta agradableak eta egiten baditugu, zaintzeko eta konziliatzeko gogo gehiago izango degula. Osea, pixkat aldatu. Ez konziliazioa ikusi gauza inbiarra denaren gauz bat, baizikan ze ondo hori egin behar dut,
eta pozik egingo dut, eta horretarako behar dut, entorno Bai, atsegina. atsegina. Bai, hori baita ere esaten dugu, lana reproduktiboa erantzun eman behar zaiala espazio publikotikan, hortikan dator, ez da, behar ditugu leku atseginak, parkeetan baliabideak eskat, bai, iturriak, aterpiak eta bar, eta bestelako gauzak ere okurritzen ez zaizkigunak eskatzia oraindikan. Kontziliazioa denborakin lotzen dugu, hirigintzatikan lotzen dugulako, esaten dugu, denbora da distantzia esaten egea, eta horretikan lotzen dugu denborakin. Baina bai, gu iaz egon ginean Bienara joan ginean ikustea etxe bizitza genero ikuspegitik eta asko landu dalako eta izugarri interesatzen zaigulako gaia, eta nik uste genduna zen etxe bizitza bloke berriak egin dituztenak eta bloke bakoitzak onduan daka jolas parke minimo bat, txiki bat. Segun eta zenbat etxe bizitza dian, izango handiagoa. Eta etxe bizitza asko baldin badauzka, edukiko du umientzako parke bat eta gaztetxoentzako beste bat. Horrela legeztatuta dago, baina gero baita ere, etxe bizitza bloke horiek guztiak ez dazkateaz behian komertzioak edo lokalak. Lokal bat beti komunitarioa da, eraikinan abeana. Eta nik hori entzundan neukan, baina bertan ikusi arte denun sinisten. Eta sozidadeantzeko bat, ez da? Eta kontziliatzeko leku bat, sozidadeantzea funtzionatzen duen asko ikuste zian, ume traste pila batekin. Eta traste horiek baita ere zeuden kalian. Jolasak, jokuak eta zeuden kalian utzita, bertan utzita. Eta hori da tarteko espazioak zian. Haiek leku publiko batean zeuden, zu pasa zintezken, baina ikuste duzu hor bizitza gertatzen dela beste momentu batzutan. Hori gertatzen naizala, ez da? Eta gainea, soziedade deite diote, txokoiek, baina zen, erabat gardenak zian. Kanpotik dana ikuste zen. Zerbait ikasi baldin badeu da hori, gardentasuna politiketan ez dakit nola izango da, baina ez dugu eraikinetan erabatekoa zen. Kristal gardena eta ikusten da dana. Eta oso ingurunea atsegina zian zentzu hortan, ez da? Modu askotan egin daitezke gauzak, adibideak egongo dira, asko. Ondo, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko. Ziero interesantia izan da, eta gaina oso zonda salu dezu. Beste gauza denbora gutxi, zorionak. Eta honekin lotuta batzutan eginda daude gauzak, jarrera aldaketa bakarrikan behar da. Eta adibide bat, pila bat ditu hemen bakoitzak beriak, baina bat adibidez, nahi gertatutakoa, umen liburutegian, bi ume bat guaindikan besotakoa, eta bestiak ipuiak ikusi egiten zitunak, eta atentzioa deitu ziaten, txikienak ezintzulako irakurri eta libururik erabili, beraz, ea zer egiten zuen horrez, da? Bueno, nahikoa da ustearekin. Ez du ezer kalterik egingo, ez? Eta horrela ohituko da gainea, espazio horretara, ohituko da, noski konziliazioan lagungarria da, eta hori dana jarrera da, askotan, hola, estetikarena bezala, subjektiboa da guztiz, nahi pila gustatzen zait. Eta juten ze Italiara eta hogase polita, hemen itxuzia da. Bai, horre lortzea pixka pintoreskoa da, pintoreskoa gustatzen dizu, pintoreskoa, baina gaina funtzionala da, kasualidadia. Ez da okurritu zaigula guztioi fatxadan gauza raro bat itia, baizik eta funtzionatu ite, erropa eskeritzezu eguzkitan eta izetan eta lehortu iten da. Aldiz, jartzezu beste tenderete horietan da, desastre da, ez da? Ordan gauza behartzen... Eta iziakin gaina gero ezia plantxatu ber. Hori da. Sekadorakin ez dezu argila gastatzen. Eta hori ere ekologista izatea da, ez? Konturatu gabe gauza bate bestia lotzen du. Bai, baina indala 2 urte, Eusko Jaurlaritzatik ez, etxe bizitza sailetikan intzan inkesta batean galdetze zen. Zena jagoko zenukete, tendederua edo sekadora bat jartzea urrengo etxe bizitzan. Etzan planteatzen balkoia ere. Irizpidea baldin bada, ez dugula energiari gastatu behar, eta higeak ez dena egiten hor, karbono zero eta holako gauzak lortzeko, eta proposatzen naizea aukera bakarra dela sekadora bat jartzea, ez dezulako ikusi nahi, ez dituzulako kuleroak txintxilika ikusi nahi. Hori da. Bai.
Hori da, bai. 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 Hemen, lehenengoa bai, baina Bai. zeintzuk dira gabezi handienak hori ez duzu. Erdizka gelditu naiz. Si quieres, pero ante la siguiente. Azoka, zarautzen eurier bila dakau azoka, Hor etortzen dira baserritarra, berdurakin eta bar, eta hor putegianak ere, bai, egin zuenak zia, ez deitzen zuten? Eta gehientzuenak gea emakumea jutegeanean erosketak egitea, ez? Eta askotan hortxe egiten dian bigarrengo pisu o lehenengo pisuan egiten dira gauza desberdinak, nola da, erakusketak, arteana, gauza pila bat. Eta, karo, zu jotezea bera, eta ze ikusten da, hola jata Jesu Kriston blokia, hola, brrrr, dana jarrita, ez? Eta zure, nola da, esplikazioak eta bar, ematen bideoan da, digo, aiba, hoxe jarri behar da, kristala, zemento itxusiorik kendu, eta kristala jarri, ikusten dana. Eta orduan, zu jotezea bera igual gauzak erostea, eta naiz eta itxita egon lehenengo pixukoa, baina zerbait baldin badago jarrita ikusi egiten duzu, irikitasuna behar deu, kolorea, bizitza, baina da, kendu bizitza, kendu dana, eta niretzat ez da ona, gaina paltzua da. Eta hori plantamentua, zu gloria eramaten duzu horko, nola da, irigintzakoa, bueno, venga, hori ez da hainbeste kostako. Bai, eske dago, kriston... Beste galdera bat etxean daudena proposatzen dute momentu. Bai. Bueno, a ver, ni irigintza arduraduna naiz, baina, bueno, proposatuko dut, ni ingurumena. Bueno, a ver, ni... Nik ere esan nahi dizut oso interesgarri izan dira zu esposizioa benetan. Gauza asko eta oso ondo egituratuta gainera zure hitzaldia. Oso gauza pentsatzeko gauza asko atea ditut. Eta hori ikusten, hor daukazun argazki hori ikusten, baita etorri zait burura gure parkeak behar bada pentsatuta daude umeentzat bakarrik. Eta umeak eskolatik ateratzen direnean betita daude eta gero hustu egiten dira, ez? Baina adineko jendearentzat ere, nire ama ukinun etxean, zaintzen, adineko jendearentzat ere espazio oso garrantzitsuak dira, eguraldi ona dagoenean behintzat, ez? Eta, bueno, ez dakit nolakoak izan beharko ziren gure parkeak horrelako adineko jendea ere hor gustora egoteko umeetaz ere disfrutatzen, ez? Eta hor dagoen bizia. Eta ez dakit zergatzen zarautzen, nik pintzat ez dut ikusten horrela bankuetan edo jende adinekoa. Eta ez da bakarrik eguraldia izango, udan ere, igual izango da malekoian ibiltzen direlako gehiago, disfrutatzen. Ez dakit horren inguruan hausnarketaren bat egin dezakezun, edo... Bai. Bai, hor argazkien batean agertzen zen, geltokikoan, bai. Bai, bueno, ni... Aulkietan behartana da aniztasun pixkat. Hor berez, garrantzitsua da, irisgarritasun legiak esaten dituen gauzak baita ere betetzia, ez da? Irisgarritasun legiak esaten dizu, adibidez, bankuek ze altura eduki behar duten. Eta hori askotan ez da betetzen. Ze altura eta ze ezaugarri eduki behar dituzten.
legiak esaten duen arabera, eduki behar dute altura 45 eta 50 tartekoa, eduki behar dute beso euskarria eta bizkarran ere bai. Ezta? Kasu hortan, edukiko genituzke eserleku guztia berdinak, oso variante gutxikin. Guri iruditzen zaiguna da, behar dela aniztasuna hortan ere. Anistasunai erantzute zaio anistasunakin. Beraz, bankuak eduki behar ditugu horrelakoak, beso euskarriakin, alde batean, zein bestian, bizkarreko euskarriakin, altura ezberdinetakoa, baina baita ere, izan behar dute nolabait ere atraktiboak gazteentzako eta ere bai, eta beste esertzeko beste modu batzuk informalauak ere baita ere sustatu behar dira. Ez gea, ez dakit, segun nun horrela eserita egotia, ez zaude eroso. Ez da, aldiz esertzen bazea, hankazabalka horrela eseri eta hemen merienda eman umiari eta gero ez dakiz. Horrelako gauzak eta ere baita ere jarri behar dira. Eta leku egiten baldin badeu parke bat, oso arkitektu bati eman proiektu bat, egiten baldin badeu parke hori, egongo dira, eserleku guztiak izango dira berdinak, esertzeko modu guztiak izango dira oso antzerakoak, oso polita gelditzen dalako, oso ondo gelditzen dalako gauzak konjuntauta. Baina bizitza ez da konjuntauta, esaten du bezala, ez da? Bizitza da pixka kaotikoa da, eta behar deguna da, anistasun hori baita ere ikustia hor, banku mota ezberdinak, altura ezberdinetakoak, batzuk itzaletan, bestiak eguzkitan, batzuk aparte, bestiak elkarrekin, gauza nahaztu inberdia, nahazketa hori eman dein, baita ere espazioa beak ere nahazte hori eman behar du, eta hori oso zaila da lortzen. Oso zaila da, ze okurrituko zaizu, eta ingo dituzu zure intentzio guztiakin ardatz pila bat errepasatuko dituzu hori lortzeko, eta gero zerbait egatikan, jendiei, igual, ez dakit, bet kustu kasualidadez, haize berezi bat dago beti hortxe ematen duna, eta ez da egongo. Elgoibarren aurkitu genuen leku bat adibidez, zala el banco más deseado aurkitu genuen. Eta zan, begiratzen zen duen, eta ez zagan inungo zentzuik bankuarekan egotia. Baina behin pasaginan, ez da notzaitezuna, haize ototza errekatikan zetorrena, eta banku hortan zeuden 3 gizon eseita. Eta zan, justu leku bakarra, haiziak ematen etzuna eta guzkiak bai. Zentzua daka, leku horrorosua zan, aparkaleku baten inguruan, eta hola, baina bazekan zentzua, leku hortan banku bat egoteak. Ikasin behar ditugu, baina baita ere gauza asko ikasten dira, begiratuta askotan egon da, eta hola, ez da? Eta hori zaila da. Lehen esan duzuna, baita ere jendeari galdetuz, ez? Igual, parke bat egingo baduzu, hori da. auzo batean, igual auzotarrekin hitz egitea, ez? Eta zein da espaziorik onena eseit egoteko. Hori da. Bueno, hemen baita beste galdera batzuk daude YouTubeen, eta lehen galdera bat izan da, zer beharko genuke bizitzaren erdian, zaintza bizitzaren erdian jartzeko ze aldaketak. Eta kontrakoa ere badago, zeintzuk dira gabezi handienak zautzen zaintza bizitzaren erdian jartzeko. Horri niretzako zaila da erantzutia, ze duela gutxi etorri nahi zarautzea bizitzea, ez dia bainik gani urte, ez dut horren beste ere ezagutzen, eta ez da balones fuera, baina pixkat. Bueno, lasai orduan. Bai, ez dakit zeintzuk dian gabezia handienak. Ikustetena da, ingurunea privilegiatua dela, eta askotan igual ingurune privilegiatu horri esker relaja huitegea, eta ez ditugu aldarrikapenak horren beste indartzen, ez gea horren beste, ez dakit, pixkatago jatuta jotezea itxasura begiratzezu pixkaten eta pasaite zaizu, ez da? Orduan, igual, bestelako lekutan, bai sortzen diala mugimendu gehiago igual gauzak aldarrikatzeko orduan edo, ez da? Ez dakit hemen zenbateraino dagoan edo ez dagoan, ez da? Baina, ez dakit, horri erantzuten ez dakit. Beste bat dago, igual, bai, errazago erantzungo duzu. Orokorragoa da, zaratzen bakarrik. Zure iritzea galdetzen du, etxeetako portxe guztiak publikoak izan beharko lirateke. Igual, oso estremista da galdera, ez? Portxe guztiak publikoak izan, baina horren nahi inguruan, horren garrantzia. Portxeak berez dira, pribatuak dira erabilera publikoakin, normalian, hola izaten dira. Eta portxeek garrantzia handia daukate, berez, esango nizuke, segun nun dagoan, eta segun zein ematen dion zerbitzua, ze ingurunei ematen dion, ez da? Leku batzutan aterpe bakarra portxeak dira. Horretik esaten duen portxeetan eserlekoa jartzea garrantzitsua da. Zure amakin pasiatzera ama zaintzen naizean, pasiatzera atatzezetenean, da hori baldin badu, igual modu bakarra da portxe batean junetorriak iten egotia. Eta horren esperientzia eduki dugu, patxeko eta Ermuan adibidez, leku bat konsideratzezan, portxe bat konsideratzezan,
ez dizut esango, ia kirol ekipamentu bat. Zezan leku bakarra, pertsona zailtasun handia zeuzkatenak ibiltzeko eta han pasiatzeko aukera zeukaten. Eta antxe zeukaten beraien bankua neurtuta zeken zenbat metro zian, eta hori izan beraien kirol ekipamendu hori izan. Ez da? Orduan, segun portxe guztiak, segun non dauden, baina positiboa da, neurre leku askotan oso positiboa dira. Eta, bueno, gero hemen beste pertsona batek eskatzen du baita esteka berriro jartzeko. Hortzen da, igual oineztia ematen nahi, baina, bueno, da, aurkezpena lortzeko estek, bai, hori da. Bai, hori da. Bai, igual oinez daukatelako jarrita. Bueno, dena den, pasatzea badaukagu, aurrekoan esan genuen bezala, behintzat, korreoa eman duten pertsona guztiei pasatzeko. Bai, eta bestela hori da, labur.eus/zarautz -bi jarri diot, hau da, bigarren itzaldia dalako, orduan, zuen bestiak batakin da, hiruakin jarri, horretarako. Eta lehen esan dezunean, ondo egituratuta eta dagoela aurkezpena, eta eskertzen dizut, batez ere Patxiri eskertu beharko zenioke, beha izatea, gauzak egituratzen, beha izaten da abilauan, pixka kaotiko naiz, kasu horietan. Nik galdetu nahi dizut, zure iritzirako behintzat, zergatik dauen hainbeste resistenzia edo inork ez du hortaz gehiagitz egin nahi, co-housingen gainean. Beti erantzuten didate, hori pribatua esan behar da. Eta punto. Hor gelditzen da, orduan iruditzen zait posible badela nolabait proiektu bat egitea, naiz eta finanziazioa zeharo pribatua izan, baina udalek asko daukate emateko, zeren badakite zeintzuk dauden, ze beharrak dituzten, eta zenbat pisu okupatuta dauden, nirea bezala, persona bat dauka pisua, baina ez da egokia datorkidan erako. Baina ematen du resistenzia handia dagoela. Bai, nik uste gaia nahiko komplexua da berezko housingana. Iruditzen zaiguna da, dala oso erantzun puntuala izan daitekeela co-housingana. Lotzen baldin badeu adibidez, udal batek oso potentia izan behar du hori inalizateko, baina jakin ze etxebizitzatan pertsona bakarra bizidan, eta ez duan zahartu nahi adibidez, ezta? Orduan kasu hortan, udalak hartuko balu pisu horren ardura, eta bitartean pertsona hori beste nunbaiten jarri. Baina co-housinga normalian, izaten da, sustapena eta promozioa eta dana, iten du talde batek, talde pribatu batek, ezta? Hola ulertzen da. Suposatzen du izugarrizko esfuertua planifikazio aldetikan, ez ja diru aldetikan, ez da planifikazio aldetikan, eta zer lortu nahi dan, eta nola egin nahi dan, eta nola baiteko elite batzutara bideratuta da, elite esate, ikasketa batzuk eta behar dia hori antolatzeko edo hori egiteko. Edo, igual ja badaude enpresak hori dana bideratzen dituztenak, ez dakit. Iruditzen zait, dala modu puntual bat, arazo bati aurre egiteko modu bat. Hortikan asko ikasi dezakegula, jakinda jendiak zer eskatzen dion co-housingana, zergatik dan erakargarria co-housingan kontu hau, asko ikasi dezakegu hortikan, eta hortikan erakunde publikoek ikasketa hori eginda zer eskaini dezaketen, baina eskaini dezaketen hori izan behar du poblazionala, izan behar du herri guztiantzako, eta batez ere baliabide gutxien dakanai lagundu beharko dio, ezta? Ekitatez jokatu nahi baldin badu, orduan, ez dakit. Igual, Patxik igual hobeto erantzungo, ez dakit. Bai, co-housingakin iruditzen zaiguala eredu bat kopiatu nahi deguna, eta aldiz, ia muturran aurrian badakau, eginda. Orduan, zergatikan eraikin berdinean gertatu behar du co-housinga eskatzen dioguna. Komeore komunitarioa nahi deu, azken portun, 4 bloken artean, danon artean, bajo batian balimada umien zaintzarako lokal bat, beste bate bajoan daka taberna badaka eta prezio merko emateitu, ez gu antolatu deu, komeore komun bat, goitza bere etxian dago, eta son viviendas intergeneracionales, gu en el cuarto C dakauna dinakau, eta beste atzu dake beste adin bat,
iaia muturan aurrian dakau, inberdeuna da, nola izateko, hardwarea hor dago eta softwarea sartu behar dio. Inberko genukena da, eskatzen dion beste guzti hori, dano gure aldetik jartzia zeo zer, eta gure rekursuak komunitatean alde jartzen hasi. Resulta hori da lazaiena, claro. Erresena eraikin hori tia da. No, eraikin egin da azkau. Ereduan nahi dugu kopiatu, ereduan parte erresena, etxia itia. Eta resulta gareziana, baina erresena beha. Ez da ite. Auzo-elkarteak badia, berez badaude, eta zerbitzuak hoiek bai hor udalak eukiko lukela aukera segurazko auzo bakoitzari egokituta beraien demografia eta beharrekin, hor, bueno, komunitarioak izan daitezkeen zerbitzu horiek eskaintzeko, bastante realistagoa eta merkeagoa ere bada. Ez dakit, igual horretara. Bai, lehengo foru ere hola zan. Bai. Lehengo foru aldundiko kontu hori pixkatortikan zijoan, ez da? Eredu ezberdina probatu beharko ditugula, tartean egongo diako housing pribatuak, eta bestiak izango dira, bestelako gauza hibrido horiek sortuko dianak, ez da? Ikuseko housingetatik ikasi behar deu, hori zein dan desio degun gauz hori zer dan. Eta igual, lenguan iratik esatezuna glamour hori edo, igual ez du laukiko, ez da? Baina realistagoa beste hori dala. Familia batentzako haina den pisu bat, eta hori posibili balitz salduko genuke daukaguna, eta erosiko genuke, edo inbertituko genuke, komeni zaigun tamainako pisu batean eta zerbitzu batzuk, komunian daukana. Bestea dantzuk esan duzuna, eta zeharo adoz nago. Baina nire ikuspuntua zen egoistagoa eta nik ezagurtzen dudan egoera. Eta jende asko dago zarautzen. Hori da, eta baita ere etxeak egiten direnean ez daitezen esan denak. Gela bat eta 3 logela. Hori da pixkat. Gero eta jende gehiago goze. Umeak eduki eta gero, banandu egiten dira, eta hori normala da gaur egun. Orduan ez dugu denok behar 3 logela. Hori da. Bai. Baina hori azkenian da, bihurtu dalako produktu ekonomiko bat bihurtu da etxe bizitza, eta ez bizitzeko kontu bat. Oain bai, dekretua prestatzen nahi da Eusko Jaurlaritza, dekretu horren bitartez, pixkat regulatu nahi da baita ere hori, baina oaindik ere ez da bermatzen esaten nahi zean hori. Gure ustez, eta bai, Irlandan adibidez horrela, Irlandan egiten da adibidez, bazatea, aniztasuna sustatuko dugu, etxe bizitza bloke honetan, esanez, euneko batek izango ditu ez da logela, 3 logela, besteak 2, besteak 1. Horietatikan batzuk izango dira sukaldia eta jangela dana bat edukiko dituzte, eta beste batzuk edukiko dituzte banatuta. Iruditzen zaigu garrantzitsua dela hori erakunde publikoetatikan, eragin eduki dezake bakarrikan etxe bizitza publikoetan, eta hori da pixkat esaten nahi zeana, ez da? Eraikitzea etxe bizitzak erantzuna emango diotena behar horiei. Eta hori nik uste dut etorriko dela. Baina etorriko da poliki. Ze gehiegi, konfiatu dugu gehiegi, merkatuak emango dula. Ez da, merkatua autorregulatzen da, eskarian arabera, eta ez, etxe bizitza bihurtzen denean, produktu ekonomiko finantziero bat, ez, orda merkatu ez da regulatzen. Saiatu behar duguna da, erakunde publikotatikan, babes ofizialetikan hori egiten. Eta goaindikan ez da egiten, ze baita ere pentsatzen delako hori, etxe bizitza dela bizi guztirako. Eta gaur ez gara gai hortan sartu, baina benetan oso interesgarria da eta egiten dia gauzak, ez da? Hortik, etxe bizitzak erantzun behar dio, anistasunari anistasunez esaten dagoen hori, ez da? Behar dia aukera ezberdinak. Eta baita ere aldatzeko aukera auki behar dugu. Gure egoera aldatzen da momentu ez da, beste batera nuaz, hemen ja, ez da? Eta hori zaila da, eta zarautzen gehiago. Baldaude galdera gehiago?
ez? Gogoratu datorren asteazkenean, baita ere 6:30, baina kasu honetan YouTubeen, online, izango dugu urrengo konversazioa, saitzaren buruz, eta Madrideko Jaio Herrerok izango dugu gurekin. Ekofeminista da bera, eta nik uste dut gauza potoluak eta importantiak esango igula. Bai, Enbitatuta zaudete denok. bai, entzun, Eta- benetan, ze impresionantia da. Bai, Aste beteako emango izue mastikatzeko bai, emakume materiala. potentea da, Oso osea, ondo. que bai, konektatu zaitezte eta disfrutatuko ezute, obenepin pentsatuari izango ezute. Bai. Mila esker, Bueno, zuei. Miren, ikusi dezu, tertulia pixkat egin dugu, Bai, gauzak bai. aztertu ditugu, eta ikasi, Eskertzeko, eta bai. bestela pentsatzen gelditzen gea horretaz, Mhm. eta bueno, horrela denoi esker, eta Bai. hurrengo arte. Oso ondo. Eskerrik asko zuei.